Bueno, José Luis, Paco Gemezek, Rayo Vallecano entrenatzaileak esan du, Rayo Kriston partida egin duela, eta minutu askotan Osasuna baino hobea izan dela. Zuk ala uste duzu? Bai, hola izan da, ez. Minutu askotan, edo hitxe partio guztixen, ez. Eurek oso ondo jolastu dabe, mobitzen dabe baloie oso bizkor, eurek die oso bizkorrak, enzege dabe giratzen dabe aurrera, ez die geratzen atzien pasik geiten, enzege da irabazten dabe metro batzuk, eta, bueno, gaur, nipentzo gauza bat bakarrik faltak elag, ez, partiu irabazteko, azkenengo pasie ez dabe euki, ez, aliego die leku honetara, pasie hona etxeko, baina ez dabe euki hori, pasie hori ze azkenien, oso ondo jolaztu dabe, aliego diara barrure, baina aukera klaru-klaruek, faltaiak ez horregatik ez, pase azkena ez dabelako euki. Gaur, zer egin behar zuen hobeto Osasunak hainbeste sufritzeko? A ber, eske, ni pentsetot dala talde honena, hemen dipasau da dana eta ni pentsetot liga guztixen jolaztu duen talde honena, bera da, Rayo da ez, orduen, beste talde ikain ondo jolazten badau, ba, gatsa da, txuk ondo jolazti ez, azkenien guro supresionetia aurrera hau, baina eurek oso bizkor mobitzen dabe baloi, orduen gatsa izaten da, eta nipentetok gaur meritue eure dekila, ez gure de meritue. Puntuak ordea, zorionez, Osasunaren zat hori zen garrantzitsuena gaur, ez? Hombre, bebai ordu izen da, ez? Nipentetot, liga guztien, gauza batzuetek, batekin, ero gero beste gauza batzuekin, geratu ga partio batzuetan irebazi barik, ero empato barik, eta gaur gaurrokiogu beste partioetan ez dugu nauki suertik, eta gaur suerte guztizik gaurrokiogu. Laugarren partida jarraian ligan, goli jaso gabe, hori ere datu garrantzitsua. Bai, bosgarrena kopiet kontaute, eta hori behin jokalientzat garrantzitsua da. Pentsetako gauzak ondo txendila, eta azkenien kontrari zuepe hain ondo jolaztute be, irebazteko gauzaskon bidabe ez, orduen hori be gauza hona da guretzat ez. Ez dugu jolaztu ondo, kontrari zuepe guru baino beto jolaztu be, baina holan eta gero be, eurek be ez dabe euki aukera hain klaruek. Si, zola, zehudo, irurak min hartuta zelai hau zidearen izan dira, eser larria baldute? Bai, pentsu, si, pentsu bai ez, ondino, ontsa esan gotzue, baina pentsuzizik ligamentue, barrukue, pentsu dekola ikutute, eta, a ber, begiratu inbiko da, baina, eta gero beste bise, pentsu golpie diela bakarrik, ez? Beste bise, pentsu rekuperako diela, baina, si, zine, xingo da, denpora baterako. Eskarri asko, Zemiz.